proposamenak oso desberdina dira eta gustoen arabera erabaki behar dugu, ez? Ze pentsatzen duen bakoitzak, ze nolako egitasmo musikalak dituen, ze jarrera agertokian, eta gero garrantzitsuena, jarrera ondo dago, baina musikak ere melodiek eta horiek daukaten erakargarritasuna, horrek dauka garrantzia, eta horrek nola tilin egiten dion gure burmuinari. Eta hortik aurrera, bakoitzak bere erabaki hartuko du. Nik uste dut badagoela erakusleio ondi bat da, bueno, ondia, ez da aina ondia banden leia, askoek antolatzen duen banden leia, baina nire ustez normalizaziora ekar dezake, hainbat eta hainbat talde ekar ditzake. Eta normalizazio hori, euskaraz abestearena, gure Euskal Herrian, esaten badut normalizazio ekarre dezakela, pixkat geizki gabiltza gure herrian, ez da, arrotzak izan gaitezke, edo ez, gazteleraren menpekotasun handia daukagu oraindik eta banden leia bezalako lehiaketa batek nik uste dute badaukala Euskal Herriari emateko zintzotasuna, musika gozatzeko eta ez diogu galdetu behar gure buruari eta zergatik egiten du talde honek gazteleraz edo zergatik egiten du inglesez, galdera horiek niretzat oso mingarria dira. Espero dut, egongo dela benetako leia, espero dut jendea ondo meriendatuta etortzea eta bai, espero dut leia ikustea. Noski dagoela maia, iruitzez jatolako lehiaketetan maia badabuela, lehiaketatik kanpore egongo da maia noski baietz, baina bai, uste dut gaur behintzat ni hortara nator, leia ikustera nator, eta nator iaber esen atokitik nor konbentzitzen dauen gehien. Zune saigu. Bueno, bagu izebergea, usurbildi gatoz, eta, bueno, Antxon, gitarrista, Jokin bateria, Beñat bajua eta ni Isak, gitarrista eta abeslaria. Danok nola usurbildarra gean, o bea Donostiarra da, usurbil emizia. Eta beste taldetan da jotze genuen, eta orduan, bueno, kontaktua eta bagenukan, beste taldetatik, eta bar. Eta, bueno, beste zerbait diferentia ina gian eo, bueno, elkartu ginean, gaina Antxon Dabilok lenguzu geha, eta beti nahi izan deu zerbaitin, hola, eta hola xe, elkartu ginean, eta, bueno, naturalki kantak eta egiten hasi, eta kontzertuak, eta... Beti esate genuen, noiz imar deu rock talde bat, eta Isak ez zeon mendeku itxuan beste talde bat egin, ni hotzikaran, eta azkenian, Jokin Odolaren mintzoan, azkenian, noiz imar deu, oain. Bueno, ia esekutibo geha Urretxu Zumarrako power trio bat, roka jorratz ez den deu. Eta, bueno, bi diska dauzkagu gaur egun kaleratuta, bigarren diska gaude aurkezten, da horren arira gaude hemen, lehiaketa honetan. Eta, bueno, ikusiko dugu, zeparatzen den gaur, ez? Zazkel gara, 2012an sortu ginen Bilbon, bueno, eta Zeberionen saiatzen dugu. Eta, bueno, pop, euskal pop erradikala esaten dugu, egiten dugula. Bueno, zutan duela bi urte sortu zen, eta saiatzen gara pixka bat nahazten roka, ska, eta bai zerbait sartzen musika elektronika, baina dana hori nahaztuz Dultzaina Nafarrarekin. Bi diska azkau, aurrenekoa azalera 2014an atea genuen, eta biharrena, oantxe kainien atea, 2016an, lurrik ez begiztan izenakin, eta gila esan hori, bidizkazo, eta eharra nahi duenak gozatzeko. Taldea sortu zen 2013ko gabonetan, demo batzu nauzkan grabautanik, eta bueno, erabaki genuen demoiei bizitza ematea, ez? Txeko saloitika lokalera pasatzea, eta ordundikan hortxe gabiltza. Zara eta pixka dateatzen. Bai, diskoa aurten grabatu dugu, apiril maiatza bitartean grabatu dugu Garate estudioetan, Kakirekin, Kaki Arkarazorekin, eta bastante esperientzia polita izan da guretzako, garrantzitsua. Badago YouTube-en argitaratuta, abesti bat, eta laukantako maketa bat badaukagu grabatuta.
Bueno, bageneukan ja pentsatuta lehiaketa honetara aurkeztea, baina urtenetan grabatu genuen gure maketa lokalean, eta ikusi genuenan ireki zela EPEA lehiaketara aurkezteko, ba bueno, erabaki genuen hemen aurkeztea eta ea sortea geneukan ba, gaur irabazteko. Bai, egia da beste konkurso batzuta apuntatu gehala, eta bigarren disko hau, SOS disko hau, lehiaketa baten fruitua da. Irabazti genuen eta diskoa gratis atea zitzaigun, beraz, hau irabazten badugu, ba, irutik bi gratis ateako zaizkigu, orduan ez da porzentai txarra, ez, esango genitzake. Ba, bueno, jakin genuen bazegoela lehiaketa eta pues, animatu egin ginen. Orain dela bi urte apuntatu ginen, bai? Orain dela bi urte ere apuntatu ginen eta hori. Aurreko horretan ez ginen finalerako klasifikatu, eta, bueno, ba, proba egin genuen barriro, eta bueno, ba, azkenean edizio honetan suertatu da, ez, finalean gaudela, epaimaiak aukeratuta, así que ondo. Bueno, ba, beti emategu aukera holako lehiaketak talde txiki ertain ba, euskal panorama gogor honetan aurrera egiteko eta horregatik. Lau kantak behar ditu, 20 minutuak harri azkau, eta ez dira oso motxak gure kantak, normalian, eta bost kanta sartu nahi genitxun, baina kronometratzen hasi eta ez zigun demoek ematen, hasi que lau honenak kostata aukeratu ditugu, eta horrekin egurrian. Bueno, ez dugu, nik uste ez dugu lazer bereziki prestatu, baina bueno, prestatu beste kontzertuetako prestatu duguna, prestatu dugu kontzertu honetako baita ere, eta bueno, espero dugu gustatzea, eta behintzat jendeak ondo pasatzea gure kontzertua dagoen bitarten. Bueno, autobus txiki bat ekarri dugu, lagunekin daola lortu dugu betetzea, eta bueno, behaieke bai lagundu ingo dute ambientea jartzen, eta bueno, konbentzitzen badugu gu gehiu garelako izango da, gure musika, oza, gure nortasuna berez den moduan adierazten dugulako, nik uste. Bai, guk abisatu dugu jendea eta gaur lagunak etorriko dira eta dana, horri begira bai, agian abantaia pixka daukagu, segu Bilbokoak gara, orduan lagun asko gaur ona etorriko dira gu ikustera, ez beste talde batzuk bezala, kanpoka direla eta bueno, baina hori, oza, finala izango balitz kanpoan ba, berdina geratuko litzaiguke guri. Ba, saria zein zen. Zein zen saria? Diskoa grabatzea. Diskoa grabatzea, ondo. Bebek alaife jotzea baita, ez dago gaizki, eta Bartzelonara joatea ez dago gaizki. Bartzelonara joatea ere bai, bueno, ba, toki berriak. Aukeratzeko errezazta. Ba, ez. Bueno, nik uste batez ere Bebek alaifeko zuzenekoa. Dala, ba, bueno, gu bezalako talde batentzako gaur egun ikutu ezin dezakegu meta bat, ez? Eta, bueno, ba, diska grabatzea, gratis grabatzearena ere bai, ba, puntazo bada, ez? Ba, nik uste danakin gelditzen gehala, esan nahet, guretzako gu bezalako talde txiki batentzako hiru sari hauek dia kristona, ez? Eta, bueno, ba, ikusiko dugu, gure arma dauzkau, gaur jolastuko dugu, eta irabazten badeu, ba, egun horietan ebai disfrutatuko dugu, ez? Egunen egunekoa. Egia esan, festivaletan jotziana, harri-harri ja, ez, hori gutzako kristona izangoa. Eta disko bat atatziana, ba, ontxe disko bat atatzen izbarrizko dirutza utzi dugu. Eta, jo, ba, egia esan, eskertuko dugu beharki, ba, diru laguntza bat, eta beste disko bat atatzeko laguntza bai, ba, eharra. Ez dakit, zein legituko nun onena bezala. Zait, Bartzelona jutia eharra izangoa, Bebek alaifen jotzia brutala izangoa, eta disko atatzia, ba, beste egin beste. Bueno, hemen agian batzuk ere bakoitzak bere iritzia izango du. Niretzako diskoaren grabapena. Bebek alaifen jotzea eta Euskal Herria sonan jotzea be esperientzia izugarria izango da, baina batez ere diskaren grabazio. Ni Bebekaz hango materiala nahi oso ona da, eta behar bada ez daukogu ez daukera material horrekin jotzeko. Azte beroa, atabararen otejon alde, burua.
Usurbilgo sagardotegi batea. Ez dakit, nola ospatuko jo? Ospatu? Ba, ospatu nik uste, asko ikiz dela, ospatuko goligo zehiko dugula. Ba, bie... Irabazte bat dugu, fiesta seguro, oi bai. Baina, bueno, saiauko dugu ondo pasatzen, saria hau da, benetan, eta, bueno, gogokin gare zeo zeitea etorri geha, eta, bai. Osa, bilbontarrak izan niko zo arronta da, ere, irabaztea. ez dakit, pues egin godu, ez dakit, afariren bat, edo betxaiatuko dugu igandean beti bezala, eta listo. Egia da, ba, bueno, lagunak eta bebai, gure kontzertuetara etortzen den jendea, ba, ondo oporatu dela, eta bueno, ez dago esan beharrik, baina aiei be mila esker, aiei esker hemen gaude gaur. Bueno, egia da, laguntza handia dela, bai ekonomikoki, baita nik esango neuke psikologikoki batez bez. Jakitea zeure musika, zeuretzako egiten duzu musika hori, bueno, beste batzuk baloraten da bela, nahiko puntu positiboa da talde batentzako, eta ekonomikoki be bai, ba, geure kasuan adibidez, ba, bueno, laguntzen dagoelako horrek gauza txikiak, ekonomikoak esan gura dut, ekonomikoak edo sari moduen, ez, gauza fizikoak edo ez dakin non jotea, ez dakin zer, adibidez, talde txiki esarenean, ba, ez dakazu horretara joateko, ba, bai, aukera askorik, orduen, ba, bueno, era hortan, ba, baloratzen dane gauza bat da, baina, bueno, batez be esango neuke psikologikoki dela, bueno, gauzarik onena, ez, edo, bueno, ni baloratzen dut oberen, zera hori, ez, alde psikologiko hori. Ni justo gaurkoak ez ditut ezagutzen, egiaz, izebergezik besteak ez ditut entzun, baina normalien egoten da, jendeak emoten dago. Osa, ulertzen dute hau dala eskaparate ona beraientzako eta eman behar dute, ez, nola baiteko, imaginona, ondo jo, eta normalien ikusi ditudan, ondala urte batzuk ikusi ditudan holan banden lehietan, beti egoten da, igual ez nivel musikala, baino nivel esceniko, na, osea, sartzen dute kaina asko, eta normalien egoten dira, nahiko ondo. Osea, bada benetazko lehia bat, bakoitzak bere proiektu aukitzen dau, bere rollo aukitzen dau, desberdina ez, eta por bat baita horrekteko garantzia ez, ez danak izatea estilo berdineko taldiak ez, eta nik uste dut, baietz badagoela lehia. Nik baloratuko dutena izango da, ez natokian nork kontatzen duzten egia. Irabazleak atera diren talde guztiek ez dute izan trampolin berbera. Trampolina izan dute promozio aldetik eta bar, baina lehen esan dizudana, batzuk ez daukate karisma hori ba, burua urraspitik ateratzeko. Eta hor dago gakoa ez, nola atera musika hori, nola ailegatu beste espazio batzutara, nola ailegatu komunikatzera jendeari ba, norberak dituen melodia horiekin eta bar, eta hor dago gakoa, nola egiten den hori, ba, kantu batek zioen looking a perfect beat, ez? Beti kantu perfektuaren bila, baina nor dauka giltza, hemen baten batek inoiz izan du Euskal Herrian giltza hori ba, baduela kantuak egiteko. Baina hain erreza izango balitz, beti lehen lerroan egongo litzateke eta ez da hori gertatzen. Bueno, eskerrik asko, hau da banden leia, hau da leia, ez gara oso leia zaleak, baina espero dugu gustatu izana, zazkel bilbotik, eta hoberenak irabaz ezara.